Ja. Orain gu esperimentu bat egingo dugu, eta Unai, Urko eta Javier gara. Platera horrela jartzen badugu, ez du flotatzen ura ez du bultzatzen puntu askotan bakarrik baten. Baina beste horrela jarrita flotatzen dago. Bueno. Ura egiten dago. Horrela jarrita puntu gehiagotan bultzatzen dago gora urak eta orduan flotatzen dago. Eta orain plastilinagaz berdina gertatuko da. Plastilina holan ipintzen badugu, platera bezala, ez da galtzen ura bultzatzen diolako gora, eta baina beste moduan bola bat eginda ez da ura asko hartzen, orduan jaisten da. Ikusten duzunez. Eta hau izan da gure esperimentu.